guztiak jainkoak dira, eta gu tonto mortalak. Joder, nork erabilitu lehorgailua? Zergatik ez duzuen bere lekuan uste nahi zaila gauza ongi egitea. Baina laguntza izango duzu ezta? Atzo Javirekin egon nintzen, azen muturra duen dituak. Bikoitza kobratu nahi dut zure ingeleseko klasak emate batik zu faltazaren bitartean. Enizun musu eman behar, badaki. Ezin izan nion gogoari eutxi. Jakingo bazenun noiztik desiratzen zaitudan. Barkatuko dira zuen joiz. Begira, latarka lagu. Hotza egiten du ezta. Imaginatzen duzu ama aurkitzen duzula. Jode, Iraia. Bueno, aukera bat da, ez da? Ez izan ez duzula pentsatu. Zuk ez diozu ezer esan behar. Begira, nahi baduzu ni hartutatuko nahi zure ikaslez, ez da enbesterako maila beharko umeekin ingelesez aritzeko, ez da? Gainera, filosofiaz gaztatuta nago. Enaita mutzen. Badakit, Enuela ondo jokatu. Badakit zigorra merezi dudala. Baina onartuko nuke, zigorra ez nahi dut. Nik ere musu eman nizun. Zuk ez dakizu lotan zeuden. Gure ondoan, uzkurtu nintzen eta musu eman nizun bizkarrean. ez dakit zergatik proposatu zenion, Javiri zure partikularrak ematen. Geratu Geratu nire. My name is Haraya. I am your teacher. The pencil is on the table is in the kitchen. Macalo is a fish, the fish is in the sea. Orain errepikatu zu, Makaru is a fish, the fish is in the sea. Oh my god, zire kaslona naizen. Esan, Leire mesedez, ez orain. Ez zegi aurrera bakarrik zabe. Joder, azkenean, norkutzi gure orkain hemen. Joan egin behar dut. Joan egin behar dut. Joder, Stalin, sakatu gogol, pesada. Etzala beldur? Zure amak lortu ez duena, zuk egin nahi duzu. Zure amaiko zen bide beretik ikoko zara. Dioten ez orain urtzeak eskala da zaitu. Batzuek diote zure amaren gorpua gaiuretik hurbil egon daiteke. Hori da zure helburua. Zure amak gailurra egin ote zuen edo ez jakitea. Amaren goitzapenik baduzu? Zer iritzi du zure aita, espedizio honen inguruan? Zure amaiko zen Dioten ez orain urtzeak eskala da burmuini edema baten ondorioz, garunaren volumena handitzen dela, baina garezurraren zuruntasunak handitze hori mugatzen edo eragozten duela. Badakizu horrek sintoma neurologikoak eragiten dituela oso azkar eta larria gainera, eta lastera zaitezkela aluzinazioak izaten. Badakizu aluzinazio honen ondoren komara iritsi zaitezkela. Badakizu baseko medikoak hartatu behar zaituela berehala. Zure egoera oso larria dela. Gual gara zure aluzinazioen parte. Nola esaten da aluzinazio ingelesez irakasle? Zake, batakide honak dituzula uste duzu. Zergatik ez du zurekin etorri nahi izan zure amaren espedizioko ino. Zer gertatu zen zehazki duela 20 urte. Zer gertatu zen zehazki duela 20 urte. Nahikoa da, Leire. Leire, entzuten ari zara? Leire! Hostia, Leire! Bajatu egin behar zara! Jaizten ez egin behar zara! Lukasekin komunikazioa hartu dugu. Leire! Mesedez, erantzun, mesedez! Eta, Leire!
da, egizulo, besartea da izotza. Agian orain ikusten ari zara eriotza. Aukera baino gustura egingo nioke elkarrizketa. Esan, ikusten ari zara eriotza. Sentitzen duzu haren presentzia? Ala balitz esango zenidak ez da. Abisatuko zenidak ez da? Esango zenioke elkarrizketatu nahi dudala. Metro batzuk gorago gaude. Ze gertu zauden, ia lortu duzu. Azken aharekin oraindik baduzu tartea. Bilatu oxigeno botila abandonatuen artean, ziur erdibeten bat aurkituko duzula. Ez zara anitaz gogoratzen. Ez zara nitaz gogoratzen. Zuetzara dako gailurrera igotzeko asmoz etorri ez da. Nire bila etorri zara. Edo agian ez. Agian zure burua aurkitu nahi duzu. Ez zara nitaz gogoratzen. Ez duzu gogoratzen nire usaino. Ez duzu gogoratzen gure abestia. Urbiltuko escucho mi, es un mata ezkerra. Escucho aquel jarturi, jolasten dormir. Escucho aquel jartuta, tximeleta egiten da. Tximeleta handia, zeruan dantzan. Endabizun bat. Ikusten dut. Emakumeko egin zara. Eta zu? Aintzara gaztea. Ea, nik behar du. Otz naiz. Ba, bizirik zara ezen gale. Gailurrera iritsi zinen. Bera berez izan duz. Nitaz gogoratu zinen ilaurretik zer pentsatu zenuen. Gutaz akordatu zinen. Bai, noski. ¿Por qué mientes a tu hija? Tú solo pensabas en ti, en tus rocas, en tus montes, en escapar. Solo pensabas en huir lejos, lo más lejos posible. Y al final lo has conseguido. No se puede huir más lejos de lo que has huido tú. Solo tiene 3 años, ¡joder! ¡La vas a dejar! Abandonas a tu hija de 3 años por subir una puta montaña. Joan egin behar dut! Joan egin behar dut ez egin trampari. Ez dizut inoiz ezer eskatu. Te lo hubiera dado todo, pero nada sería suficiente, ¿verdad? No se puede competir con quien es insaciable. Badago munduan erabat hase dagoen pertsonari. Gu ere zahartu egin zara. Markatu baina, ez daukat agonik. Markatu baina oraindik ere han egoneko nuke. Lotxagarria da, lotxa ematen dit nire burua. Gaizki pasatzen dut da, uragalea. Peranzkoa itolarria batzuetan hirurak batera eta mina. Sekulako mina gorputo zon eta zure burua geldi nahikoa da egarruan horazoaz. Nor zarela uste duzu geldi hor, putazikin puta balio duzu eta biota lehertuko zaizuta pentsatzen duzu. Baina, harrigarriki, kapasa zarela ikusten duzu. Oraindik ere gora egiteko gai zarela motel, baina gora eta hain urruti zegoen hain zori zapaltzen duzunean, beste horma ari erreparatzen diozu eta gero hurrengo hori. Dena bihurtzen da ulertzeko hain erraza.
hain simplea dena. Badakit, zer pentsatzen ari zaren. Zer dioen zure burua, baina zer dio gorputza? Entzun gorputzari. Ni oso naiz kontara baina nire gorputza. Nire gorputza ez. Ez da. ¿Y ahora qué hago con tu ropa? ¿Qué hago con tus cosas? ¿Qué hago con tu uña que me encontré debajo del sofá? Hoy me lavo el pelo con tu jardín. Oazen etxera maitea. Oazen etxera, txuri egin behar dugu. Ezin dut. Ez ditut onak sentitzen. Mariazunen jatetxera eramango zaituta paretzera. Ondo! Bai, mesedez. Mesedez. Baina zer pegi eskasa duzun neska! Venga, prestatu jateko! Segitu aldatuko dugu alpegira hori. Eseri lazan. Hildako gambirui! Hildako mamuna! ¡Qué gracioso! Déjame que se como antes de esto. ¡Pero qué gracioso! Igual ospitalera eraman beharko genuke. Claro, baina da bestela. Baina janetan gero, Ospitalera arropa garbiarekin eta sabela ondoekta jan behar da. Han ez duzu hemen bezain ondo jango. Zer emango diozu eiaten? Ba, sasaikoa jango du. Amalurrak ematen diguna. Gora, amalurra! Gora! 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 Baina zainatu kabrona! Txampiño jaka. Horrosa da, ikatzeko manda. Eta banderola banderillak. 8.000-tik gorako mendi bat egiteko nahikoa energia izango du. 8.000 metrotik gora! Egarri janai gehiago! Dena jan behar duzu, hemen ez dugu ezer botatzen. Arazorik bat ere ez, baina zalantza sortu zait. Zera zu... beltza zara. Ah, bai! Apunta. No soy el padre biológico, pero soy el padre. El otro era un cabronazo. Cabronazo con mayúsculas. Las dejó tiradas justo cuando ella iba a nacer. Yo desde entonces no me separo de ella. Bueno, hasta hace poco, que se acaba de ir a vivir con 2 amigas. Bueno! Horrekin asmatzen dugun! Fideo sopa! Y la quiero mucho. Si esa es la pregunta. Y me preocupo por ella. Me preocupo mucho. Siempre estoy preocupado. Es una preocupación constante. Yo creo que no hay nadie que se preocupe más por ella que yo. Mira, he probado pastillas, terapia de... Para, que no era esa la pregunta.
hiltzeko zorion. Sartariak su hartu zuen, eta sukalea sutan hasitzen. Ura zenkea, ura zenito daria. Argia ikusi duen ikunik. Eta nik. Hija de puta! ¡Ez da iritsi nire ordua! ¡Ez da iritsi nire ordua! ¡Largo de aquí muerte! ¡Largo te mato! ¡Que te mato, que te mato! ¡Que se puñitzu y estoy muy loca! Eta zer da tragedia, galdetzen diogu gure buruari. Tragedia zuzara, Leire. Eta zure begietan ikusi duguna umar zinenetik, zori gaiztoko partua tokatu zaizu, baina lazaren. Eta hau bakarrik, nik ere, izpilurak begiratzen dudanean tragedia ikusten dut. Nire begietan iltxatuta. Tira, zurekin ez dugu hankazartze bere egingo. Herriko alaba kutxun izendatuko zaituko oraintxe bertan. Gerokoa. Gure herriarentzat sekulako marka da horren puntako mendizale bi izatea. Eta zure amak egindako lorpen harrigarriak handitu egingo dituzula sinistuta gaude. Tira, hitz batzuk esango dituzu, ezta? Jende guztia zen gautasun. Herria zuri entzuteko prest dago. Nola, oxigeno falta. Baina oraindik ez da betetzen, da? Ai, ze txotxola! Txotxola! Tori, herriko bandera tontorrean jartzea, nahiko nuke. Eta hau, niretzako mesede pertsonala. Artatza da, umetatua. Hau ere tontorrean utzi, ados. Zentzulako ilusioak egiten dit, eta atera jozu argazki bat, Ekitaldi hunkigarria antolatu dute herriko agintariek. Jendetza elkartu da herriko plaza nagusian. Une historikoa dela ezin du inork ukatu. Orain dela 20 urte Makalu mendian gertatu zen tragedia gogoan dute asko. Emozioa eta beldurra, biak batu dira herriko plazan. Susperregi handiaren alabak biziki eskertu ditu herrikideen txalo eta besarkadak.
tu camino. Ella ya no puede ayudarme. Hay muchas cosas sobre ella que no te he contado. Cosa que pensáis. Todavía me duele. Me duele demasiado. Me siento tan culpable. Siento tanta ira. Ez didazu inoiz kontatu zer gertatu zitzaion. Zer gertatu zen zehazki. Yo también me fui a hacer mi Ochelín, ¿sabes? Cogí un avión de mi país y me vine a vivir aquí. No sabía ni qué iba a hacer de mí. Fue la última vez que vi a mi madre. No sabía dónde, pero tenía que salir de allí. Y a veces siento la necesidad de volver, de regresar, de no seguir adelante, de recuperar una vida con raíces... Nahikoa da! Utzi negar egiteari. Utzi kesatzeari behingoz. Horrotu dut hain ahula izatea. Horregatik hau zen. Berba eta berba bai, baina ez duzu inoiz ezer egiten. Ni ondo pentsatu naiz hona etortzeko, saiatu naiz. Urteak ematik dut prestatzen. Eta zuk bitartean zer egin duzu? Egunak bultakan ez egiten bat. Horixe. Zergatik ez ziren etorri nire bila. Orain ere abandonatu nauzu. Barkatu. Ez dakit inoiz barkatuko didazu. Baina aperako zara aurrera, beti egin izan duzun modua. Zorionek bazara zure azerreari, eusteko gai baldin bazara. Bizitzen jarraitzeko arrazoi ona da. Elikatu azerre hori. Ez utzi inoiz abandonatu zaitzen. Hilda, Ala dirudi baina zuzera doktorea. jakina medikoa naiz, Gogor saiatu naiz medikoa izateko. Ondo prestatu naiz. Saiatu naiz urteak eman ditut prestatzen. Oraindik bizirik dago. Lehen eginda dago. Atxeden hartu behar. Ondo letorkioke atxeden aldi bat. Urte bete hobea zartuta. Goxo eta ni bere alboan. Bere alboan zirrara bizian, lo nagoela plantak egiten ezer ez izonatzen. Berak bizkarrean musu emango dit ni lo nagoelakoan. Eta une zehatz hori, bere ezpainak nire bizkarrean bermatzen direnekoa, une hori zarata eta zurrun bilotik libratu nahiko dut. Eta sentsazio horretan gorden azala eriotza. Hemen zerbait beti ereko eta iezkorra bada, eriotza bera dela. Ezin dut irudikatu zoriontasun handiago. Zure ezpainak, nire bizkarrean, Ikusten gaitu. baiet izango nuke. Ikusten ari zara eriotza Leiren. Non dago? Harekan azoaz edo harekandik ies izabiltza. Ze itxura du, konzentratu mesedez. Hemen dago, ez da? Hemen zaude erio! Zerbaiten bila da bilela dirudi. Erioren bila zabiltza. Utzi pakean.
Ez dut nahi! Ez dut zure nukirik nahi! Mendia zara jainkoa zaritzara? Ba dago alderik mendi honen eta jainkoaren artean. Urteak daramatza hila. Agian mendizale honek kirolan irakurri zuen, eta gizartean hiltzea edo bizitzea aulezia eta malgarria dela konbentzitu zen. Zer gara gu, absurderaino kontsumitzen gaituen zorabioaren aurrean. Nik ez dut hemen egon nahi, nik ez nuke hemen egon behar. Eta gara ere, ez dakit non egon nahi dudan. Eta ez badakigu zer nahi dugun, nola jakingo dugu zer garen. Non aurkitu duzue? Hemendik datu. Igual bost batuz ez eramatzen lurpean. Asko daude? Ba, pentsa. Hemen ezten bakarri berreun gortu baino gehiago daude zabalduta. Hemen 80 bat ingu. Askok erreferentzia puntu gisa erabiltzen dituzte. Altitudea eta distantzia kalkulatzeko. Garrantzitsua da jakitea. Noiz sartzen diren heriotzaren eremua. Heriotzaren eremua. Bai, itsas mailatik 8.000 metrotik gora. Alkoera horietan erretiratzea lana ez darraza izango. Bataz besteko pertsona baten gorpu izoztua 160 kilo pisatu ditzak itxasten zaion izotzarako. Baina guk ingurumena babesteko egiten dugu. Amain lurra sakratua dago. Oso ondo iruditzen zait. Sekulako merito duzue, seri badanean. Nagusi! Bagoaz! Lehen, joan beharra dut zentalen doki jauen bilana eta ekarriko dizut, ados! Tora! Lasai, lagunuko dizu. Itxaron. Eraman hau ere, izurtu erita. Agur eta ohore, Serpa! Mendizaleak suizidak dira. Zergatik esaten da mendiak konkistatzen dela. Zer esan nahi du konkistatzea? Mendian gure onena ateratzen da, ala txarrena. Nola azalduko zenioke haur bati zer egiten duzun? Haur batek ez du azatenik, Muño bat ikusten badu, igo egingo da. Eta zuaitz batera igotzeko aukera ikusten badu, igo egingo da. Eta ni begira aurkitzeko tentazioa izango du. Naiz eta azkena bezutu du. Baina tentazio hori gizakiak berezkoa du. Mendian ba aldago beste moralik. Gu bat itxatoz, gure grina pertsonala azaltzeko. Baina gainerako gizakiek ere gure esker grina hori azaltu dute progre batean. Ni han egon nintzen esateko premia transzendentala dugu gizakiok. Ni han egon nintzen. Gertaera historiko hartako partaide eta lekuko izan. Ni han egon nintzen. Munduan bizidun izan nintzen. Eta nintzen izan amore emanda bizi diren horietako bat. Denboraren eta intranscendentziaren zulo beltzak eransten dituen horietako. Ni han egon nintzen. Munduko mendirik garaienetan. El sexto día llegamos a un collado entre la cara oeste y la norte a 7.600 metros de altitud. Hicimos otro campamento, pero ya vimos que aquello se estaba poniendo muy feo. Aquí lo que hicimos fue que, bueno, un poco cada uno planteó su posibilidad de supervivencia. Cuesta de entender, pero nos separamos. Iezkotasuna gureganatzeko ahalik isimela da. Patetikoa, baina ulergarria. Gure erraietan sentitzen dugun zentzugabekeria kosmikoari neurria jartzeko behar existentzia da. Gure gaitasunen muga non, han gure transzendentzia. Erotzeko da bai. Gizakiak espaldu asmatu izan premiaren premiaz horre guztiari aurre egiteko estrategiari. Esaterako zinismo. De mutuo acuerdo decidió seguir hasta la cima para bajar por la plataforma. Yo decidí perder altura y bajar por una ruta desconocida. Han gertatzen da, gero. Gure gaitasunen mugetan, erabat biluzten dela gure izaen. Umezutz geratzen gara. Umezutz hau muturreko umezutz. Zarena,
arnase pela eta erio hotz. Han biluzten gara. Eta agerian geratzen dira gure bertute eta miseria. Gure desiorik eta beldurik oinarrizkoena. Oinarrian dagoela muturra. Veías que todo se acababa, se terminaba. Y fue una salida. No la desesperada, pero sí algo. Guretzat, gailurra, bera begiratzen da. Gure buruari eta gure izarreri. Unibertso ikusgarria. Kontserbazio zenaren seme alaba dena. Ez du datorki. Txiki egiten zaidan kaiola bat bezalakoa da. Eta haren barroten kontra ematen du nire arima egarariak. Arnasa hartzeko zailtasun betean. Gehiago eta gero eta gehiago izan nahi dut. Eta ni izateari utzi gabe, gainerako besteak izan nahi dut. Gauza ikusgarri eta ikusezin guztien baitan zabaldu. Espazioaren mugagabetasunera edatu eta denboraren amaiezinera luzatu nahi dut. Dena eta betiko ez bada, bizpalitz bezala da. Eta gutxienez ni izatea guztiz. Eta betiko izatea noizbait. Eta ni izatea beste guztiak izatea da. Dena ala ezerrez. Heriotza zer zen jakin nahi zenuen? Bauz. Zer? Sentitzen duzu? Zer diotxo?
Y sabes, la que cayó, la que hizo precipitarse a tu madre pudo ser rescatada con vida. Ella sobrevivió. Leire zuzara? Badakit non dagoen! Zastia! Amarekin egon naiz! A ber, Leire, denbora gehiegi daramazu hor goian, bale? Denbora larregi daramazu hor goian, bale? Ez duzu kamoztu! Nola? Begira, Leire, entzun, Leire, mira, zure gertukoenak ere, zure zain daude, bale? Kontaktuan jarri gara, zure aitarekin, Sandra izeneko zure lagun bat ere, berarekin kontaktuan daude, bale? Denok nahi duzu bizitzea, no? Zer egut nagau! Ez nago prest, Sandra. Sentitzen dut. Ez nago prest itzultzeko ezin naiz itzuli nintzela izateko bada. Nik zaren moduko azarelako baitezatu. Nik ere aukera asko egin ditu. Askotan hankazatu dut bihot pasatu behar nuen lekuan. Zein izaiaren bizitzaren berriak. Eta hostia zein jarra zartzen digu berak guri. Ez dakizu zein gertu nagoen gailurretik. Ez nuen inoiz pentsatuko hain urrutira iritsiko nintzenik. Agian, saiatu beharko nuke. Bizitzak bigarren aukera bat ematen didala sentitzen. Agian, dorra zapaltzeak zerbait aldatuko du. Gauzak aldatzea behar dut. Nire buruari zor diot eta zuri zor dizut. Gailur bat merezi dut, bizitza puta honetan denok merezi dugu gailur bat. Ogia.
Baina, zurekin hau. Benetan. Zalantza egiten duzu. Badakizu ezagutu zindudan egun puta beretik maite mindu nintzela zurekin. Badakizu ordura arte nire bikotekin guztiak mutilak izan zirenak. Badakizu dardarka eman dituela 10 minutu. Bihotzekoa izango nuela pentsatu nuen. Burua galduko nuela pentsatu nuen ez nintzela ni. Ez nuen nire burua ere konozitzen. Eta ez badut lortzen. Zenbat aldiz hiltzen gara bizitza. Eta zenbat aldiz jaiotzen gara. Ez, beire. Ez negatik buelta. Ez nuke zan horrekin bizina. Begira, hortu zu oxigeno botia bat. Agian sorte pixka batekin. Piztu batekin, zaborrak zabortuko non. Noriakin. Gogoratzen, jogur kadukat daien jangin nituenean. Iraia eta biok sekulako kakapirriarekin bukatu genuen. Eta zu ostera tan pantxa. Ez der gertatu izan ez balitz bezala. Edo, saltxitxa kadukat daien, zein nazka. Joder, Leire, eta nio batean zaude. Ostia, jaitxik behar duzu, Leire. Eta, jaitxik behar duzu, duzu. Jokan eta zaudean du daude, bale? Baina zuk jaizten jarraitu behar duzu. Entzun didazu, jaizten jarraitu behar duzu. Hori da, oso ondo, hori da, Leire. Saiatu, bale? Saiatu. Leire? Hostia, eratu egin zara! Ezingo, Leire, ezingo duzu? Baina, ezer duzu, itzuli bezala, Leire, ezeres! Leire, okurritu ere ez, Leire! Leire! Zortzimilako gehiagi igotzeko. Ze polita dela guztia. Ze pozik nagoen. Benetan da, edera. Oso harren gauzuta. Nik enuen tontora zapaldu. Baina bidea erakutsi didazu. Bajale ahí, Leire, que te vas a matar. Eskuak garbiko dituzu. Bai. Himalaiara joateko proposamena egin didate. Oso talde potentziala eta sekulako aukera da. ¿De qué hablas? Ni lagun bakarrik egin hori ez. Beheko kanpaleko geratu ez.
gehiagik daramatzen dira joan. Horregatik. Horregatik ze? Jode, esaten ari naiz ez dago arriskurik. Nik lagundu egingo dira. Sekula gain ezan egon. ¿Y después? ¿Qué pasará en la siguiente? ¿También te quedarás en el campamento base? Está bien. Les diré que no. Algún día me lo agradecerás. Gezurra esatzen, ez. Ez zidan egia esaten utzi. Eta egia, moldearen indarra da. Nire estuen jausten badiezu beti egin du manuzia. Baina nik beti egingo bezala. Modu batean ala bestean. Zu izela, eta ni zu naizela. Eta ez dela garri. Txuri handi bat zeruan egan. Mundu mailako gerra intimo eta latz baten beste behin zeure buruari biziran diozunez. Zauden lekuan geratzea, zure amen
Leire, Sandrarekin zurekin hitz egiteko eskatu diogu. Aurrera, Sandra, entzuten ari da. Leire? Bai, aurrera, entzuten ari da. Itzuli egin behar duzu. Ezin da nuke jarraitu zu gabe. Behar zaitu maitea. Entzuten behar zu. Maitea esan dizut. Entzuten didazu. Sandra! Nire ama aurkitu dut. Jaitzi egingo naiz. Hori da, Leire! Eutzi jobre, hostia! Me cago en Dios, osondo! Buruko min handia dut. Normala da guko minokitzea. Baina laser iritsiko dira zuen zauden tokira. Ados, baitu geise jarraitzen behar duzu. Horrela, pixkanaka. Baina ez, gelditu eta ez lokartu. Ez jarraitu behar duzu, ez?